musika jardunaldi zen aurkezpena hitzeko batu gara gaur hemen. Eta batez be hori, 20 urte baino 20 dara guzeitzen eta aurton behengo dugu, nahiz eta igez zen, baina eskari handiz egon dalako. Izango da Bizerra zitzeia, Bizerre Laiaretoan gitarra kontzertu bat egongo da. Zapatuen Liceo Antzokizen Audienzen disko barrezen aurkezpena. Gero San Juan Ibarran eukiko dugu beste 2 asteburuetan 13 eta 20 zen 13en Hego Amerikako kontzertu bat eta 20 zen jazz emanaldi bat. Da gero nazioarteko folklore jaialdiz eukiko dugu Jaialaien 27 zen. Honek danak doainik izango dire Audienzekoa izenezik, ataten dana beuren laguntzarako eta izango darako. Da gero dekogu organoa, Urdaibaiko organoan zikloa, izango dela 28 zen, 31 eta Marrien, Lumo, Andramari eta Mertzedele izan. Eta gero 13en Liceo Antzokizen bebai eta hau bai Sarreriegaz, Bilboko Orkesta Sinfonikoko emanaldi zen. Eta gero azkena esan duzuna 15en antzerkize, baina ja Gernikeko jaizen barruan sartzen da Las Txirenita zena, Liceo Antzokizen.